Bizkaiko Foru Aldundiaren nekazaritza sailak, Bizkaiko Basogintza Elkarteak eta Lorra Kooperatiba Sozietateak lankidetza hitzarmena sinatu dute. Eta horren bidez, Bizkaiko mendietako zuraren espaletik ateratzen den bioenergia Bizkaiko berotegietan lantzan diren baratze landareak berotzeko erabiliko da. Aldundiak berrerabilera sistema honen aldeko apustua egin du, onurak ekarriko dizkielako basogintzako ekoizlei eta barazki eta fruten ekoizlei. Izan ere, energia berriztagarria erabiltzen duten instalazioei eta ondorioz landa garapenean laguntzen dutenei diru laguntzak emango dizkie. Onurak alde bietan emango dira, alde batetik mendiko hondakinak erregai bihurtuko dira, eta bestetik tomatea, piperra eta antzeko beste produktu batzuk neguko hileetan landatu ahal izango dira. Erregai fosilak, gasolioa edo propanoa erabiliz baino prezio lehiakorragoan. Hitzarmena izenpetu eta gero, Irene Pardo nekazaritzako diputatua, Julen Egiluz Bizkaiko Basogintza Elkartearen presidentea eta Jon Lekerika Lorraren presidentea, Mungiara joan dira duela urtebete energia berriztagarriak erabiltzen hasi ziren negutegi batzuk ikustera.